Ramon. Hola, ¿me podéis enseñar el menú? Bai, eta gure menua osasuntsua da. Orduanik zuek egak hartuko du. Fila. Ensalada bat. Minutu batzuetan janaria ekarriko dizugu. Vale. Hemen duzu zure janaria. Eskerrik asko. Qué buena pinta tiene. Bai, postrerako marrunizko organizatu bat dago. Nahi bat duzue? Bai, bai. Hemen duzu zuen organizatua. Eskerrik asko, eskerrik asko. Guztira 28 euro dira. Zuri, 28 euro esan duzu. Bai.